Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideopodcast honetara, Azalera podcastera. Badakizue, saio honetara berti ekartzen ditugula gehien bat, egunerokotasunari lotutako gaiak. Eta, bueno, lehenik eta behin, azaldu behar duguna da, hau dela denboraldiko azken atala, 10. atal honekin amaituko dugula lehen denboraldi hau. Irailean itzuliko gara, baina bitartean, opor egun hauek hartuko ditugu, hobekuntzak egiteko eta pentsatzeko eta zen norabide eman hausnartzeko. Bitartean, aurtengo denboraldia indarrean dagoen denboraldia agurtuko dugu eta horretarako egia esan da, bi elkarrizketate ditugu, baina 3 gonbidatu. Lehenengo 2 gonbidatuak izango dira Jorge eta Enai Bengoa, eurak dira aita semeak, eta, kickboxinga egiten dute, eta Talavera de la Reina egon dira Espainiako txapelketan, eta, aipatuko digute, azalduko digute, nola joan zaien parte hartzea. Eta gero, hoien ostean, izango dugu, gurekin ez zuzenean, ze Xipren dago, izango dugu Aizea Urkizo Gorostiaga, bera egonda Egipton, Martx Tugaza ekimenean, eta, Maider Ramirez gure kideari azaldu dizkio egitasmo horren nondik norakoak eta bere esperientzia. Eta orain, gehiegi luzatu gabe, egingo dugu atxendaldi txiki bat eta gurekin izango dira Enai eta Jorge. Eta esan bezala, hemen ditugu Jorge eta Enai, kaixo? Eskerrik asko gonbidatzeagatik, Bueno, aita semeak ditugu hemen, eta aita semeak joan ziren duela gutxi, ez? Joan zineten Talavera de la Reinara, txapelketa batean parte hartzera, nolakoa izan zen parte hartze hori, da ze, nolako emaitzak ekarri zen dituzten? Da nenengo ez da nenengo txapelketa egin duena, duela 7 hilabete ja egin nuen bat ere Talaveran eta bigarrena gelditu nintzen. Baina orain hemen gaudelako hirugarrena gelditu naiz. Espainiako txapelketa. Ez esan da kickboxe disiplinan, ez? 25 kilo azpiko 25. kategorian. Eta zure kasuan, Jorge? Bai, nire kasuan gauza bera. Pasaden asteburuan egon ginen biok Espainiako txapelketa, Izkako Federazioarekin. Eta, emaitza nahiko ona izan zen. Biok eskuratu genuen brontzesko domina, eta oso posik, hirugarren postuan, eta oso ondo. Bai. Aipatu didazue lehen, agian parte hartze hobea izan zenutela, sorte apur bat txarra izan zenutela, ez? Bai. Zure kasuan legez kontrako kolpe bat eraman zenuen, eta... Eta lesion txiki bat. Bai. Ez da oso larria, orduan, Jorge, zurea. Ez, nire hortatia bihurritu nintzen, ostikada batean, eta, justo semifinalean pena handia izan zen, baina, ezin... Zenuen borroka baitu. Hori da. Orduan, baina oso posik nago, Bere kasuan, desberdina izan zen, oso ondo, semifinalean zegoen bebai, eta ostikada ilegala besteak, ostikada ilegala eman zion, eta, hori, nire ustez kolpe honek, atera zuen borrokatik. Baina, hori, gauza horiek, bertatzen dira, hori, Edozein kirolean, bai. edozein kiroletan, hori da. Eta nolakoa da aita seme gisa joatea txapelketa batera? Adibidez, naizuk non pasatzen duzu okerrago? Zure borrokan edo aitaren borrokak ikusten? Nirean jartzen naiz urdirago zergatik ez da gauza bat ez dela egite denbora asko eta aldi batean astean da más o menos gutxi gora bera bi edo hiru aldiz urtean. Horregatik jartzen naiz urdirago nireetan aita baino. Baina aitak agian bezala dauka. Guztiz kontrakoa. Naik esan duen bezala, orain dela 7 hilabete joan ginen beste txapelketa batera, bere lehen txapelketa izan zen, eta ni oso orduri nengoen. A ber, kirol honetan edo zen gauza gerta daiteke, kolpe txar bat hartu, edo mina hartu, edo, orduan, ni borrokatzen dudanean, ia dana kontrolpean daukat. Ez dakit, neke sentsazioa ez dakit, edo mina, edo zer egin behar momentu guztietan, zer egin... Zenolako erantzuna behar duen. Hori da. Kanpotik, gauza desberdina da. Orduan, ni aholkuak edo aginduak eman aldizkiot, baina bere borroka da. Orduan,
Oraingoan, esan behar dut, ez naizela egon hain urduri. Eh, Beraz, konturatu naizelako, gustatzen zaiola asko borrokatzea. Ordun, disfrutatzen du asko. Ordun, Zuere lasai, zentzai. ni oso hasi lasaiago naiz, bai, Mhm. lasaiago naiz. Eta ikusten duzunean aita borrokatzen, zula ze lan zaude? Urduri edo... Urduri jartzen naiz, baina gehiago nireta. Oso, no? Eta nolakoa izan da elkar bizitza txapelketan? Ez dakit zenbat egun egon zareten, zela moldatu zareten? Bi. Oso polita izan da, eta bueno, laguntzen gara, aholkoa ematen gara gure artean, eta gauza horiek, baina gehiago aholko ematen gehiago bera niri adinagaitik, baina ni batzuetan ere ematen diola gauza. Zu bere ikusten duzu gauzak kanpoan, ez? Bai. Eta eskualdeko jende gehiagorekin joan zinen, Bai, ezta? joan ginen txokdi taldearekin, eta bueno, aprobetxatuko dute zorientzeko besteei, Alain eta Erik Bikario, Jon García, bueno, nire entrenatzailea, Ibai Ruiz, denok egin zuten, bikaineko txapelketa egin zuten guztiek. Eta hori, bai, eta elkarbizitza zona da. Bera, txikia izan arren, primeran moldatzen da talde giro batean, orduan oso bat gehiago da, talde bat gehiago da. Ondo pasatu duzu orduan? Bai. Eta astu zaio izen bat esatea David. Ah. David. Eta David, egia da. Astu zaio. Eskerra bera dagoen. Bai. Txenez denetan. Eta, bueno, nola ze zineten, berez, okerez banabil, Jorge zu izan zinen lehenengoa kickboxingen sartzen, eta gero agian, nolabait urreratu duzu semea, nolako izan da? Bera prozesu naturala joan da bizitzen. Txikitatik, berak ikusi nau borrokatzen, entrenatzen, eta hasieratik, kirolaz disfrutatuz, ikasiz, jolastuz, lehiatzen hasi arte. Orduan, dinot hori, prozesu naturala izan da berarentzat. Eta zuk entrenatzen duzu aitarekin? Bai, laude guelezen. Baina borroka egin du txokdirekin. Ze berez zu zara txokdikoa, ez? Bai, ni entrenatzen dut Amurrion, Ibai Ruizekin, eta ni Ikasle moduan. Hori da. Eta gero ni daukat nire taldea, hemen Laude Wellness gimnasioan egiten dut lan, eta ja daramatzagu 3 urte. Ja klaseak ematen, eta bueno, talde bikainakoa daukagu. Eta haien artean badago Enai, nik ematen diet klase txikiei eta helduei be bai. Orduan eta Enai beste bat da. Eta ze modu zen aita irakasle gisa? Oso polita, niretzat ere entrenatzailea da. Gauza, gu biok egotea entrenatzea gustatzen zait asko, bere teknikak ere bat niretzat gustatzen zaizkit asko, eta gauza hori. Eta berez, nola aldatu dizue bizitza kirolak? Ze Jorge zu nahiko berandu hasi zinen, ez? Kirola egiten, Nik eta... bizitza txikitatik egon naiz arte martxelekin lotuta, hasi nintzen taekwondorekin, gero boxeoan, baina kickboxenean hasi nintzen hemen Laudion, Asier Arzarekin, nik uste dut aipatu behar dugula Asier. Hajime taldea. Hajime taldea hori da, badakizu. Eta, bueno, berak bere bidea egin zuen, eta lehena izan da, eta, bueno, nik uste dut, bera gabe, gu askok egineteke egongo borrokatzen, gaur egun. Orduan eskertzen diot, Asierri. Eta bai, nik hasi nintzen orain dela, justu zi, 10 urte, orain dela 10 urte, eta nahiko goz hasi nintzen borrokatzen, ni argi neukan, borrokatzea gustatzen zaidala asko, eta ni argi neukan borrokatzea nahi nuela. Orduan, bera bezala, prozeso naturala bat bizi dut. Eta zu nahi duela zenbat urte egiten duzu... Hasi nintzen, 2 urtekin gutxi gora bera, nire aita jarri zidanean eskularruak, krotzetak egiten di horrela, baina nik egiten nuen tipo horrela.
Bueno, Txarago, baina, Bi urte. hasi nintzen. Claro, bi urteekin. hobekuntza prozesua da. Bai, Eta ze moduz, beste kirol batzuekin ere gustatzen duzu, ez? bai, Egiten duzu beste batzuk. bai. Eta ze ezberdintasun nabaritzen duzu kickboxinga eta adibidez futbola ere egiten duzu? Ze ezberdintasun? Futbola, gehienan gustatzen duela, hau ez dela, bueno, pizkatxo bat talde lana bai da entrenatzen, baina borrokak egiten duzunen ez da partido bezala talde lana. Hau notzatzen dut asko, futbolen ez gaude beti jotzen, baina esaten badut egia ere dago probaritateak Bai, kolperen bat eramateko ere. Bai. Bueno, orduan ondo bizitzen duzu, ez? Bai. Eta amaitzeko, zein da zuen urrengo erronka? Ze, ja, egon zarete bi txapelketan, bueno, urrengo erronka, kirol erronka zen nahi dut, ez, Bai. agian oporretan Bai, joatea izango lehenengoa, zen. uda bizi, hori da lehenengo bestea. Zer egingo dugu? Uste dugu irailean edo azaroan Urrian, igual, urrian. abenduan daukagu Interklub bat, edo beste txapelketa bat. Azaroan gaude aseguratuak hasi, azkenengo izan duela zazpilabete, esan dut nik ere Otxina hor talabera. Bai, eta berriro igual joango gara. Berriro egongo da. Bai. Eta bai, nire kasuan, nire dakidana, hori, Amurrioko taldearekin, Ibaik antolatuko du beste belada bat abenduan. Uste dut abenduan izango dela. Eta, bueno, ni barruan egon nahi dut. Neko zenuke, Bai, printzipioz. bai, ez da... Gero beti dago arazoa, beste dago arazoa. aurkaria lesionatzen Bai, den, hori eta da. zer, baina bueno. Gorputxak iraten duen artean, saiatuko naiz jarraitzen. Orduan, hori, nire burren gorruka izango zen hori, abenduan, baina hori. Oso ondo, ea abenduan, azaroan, hemen berriro gonbidatzen zaituzte egon, agian beste domine batzuekin, Bai. eta... Lotzen badut, aldi batean, brontzea, plata eta horren falta zait urrezko, igual. Claro. Badaukazu helburu bat, urrengorako. Bueno, ea urrengorako urrezkoa gurekin daukagun, eta hemen erakutsi aldugun kaparan. Mil esker bengo atarrak. Mil esker. Eta laster arte. Mil esker. Bai. Ta, bueno, Jorge eta Enairekin amaitu ostean, joango gara Aizea Urkizo Gorostiagak kontatutakoari buruz berri ematera. Zebera, bueno, egonda, bueno, bera mintzatu da Maider Ramite gure lankidearekin, eta, bueno, han Egipton, Martz Tugazan bizitakoa azaldu dio, eta, bueno, bere bizipenak eta iritziak ere partikatu ditu. Bueno, kaixo Aizea, eta eskerrik asko hori tartetzo hau aderatzeagatik Zipretik elkarrizketa hau egin alizateko. Hori, esan bezala Zipren zau, giza eskubideen inguruko master bat egiten, baina aurreko astean Egiptora bidaiatu zenuen, Gazarako martza globalean parte hartzeko. Ez dakite pizkat kontatu duzun, azteko ekimen hori zertan datza edo zer izan den. Bai, Gazara martza ekimena, ekimen baketsu bat izan da. Herrialde ezberdinetako jendea batu nahi izan duena. Intentzioa beti apolitikoa eta baketsua izan da, martzarena, eta giza eskubideak ikasten nabilen enean eta Zipren egonda, beharrezko ikusi nuen parte hartzea eta bertara joatea. Joan zinen, heldu zinen behintzat Kairora aurreko asteko ostiralean, nolako izan zen ara bidaia eta bertan aireportura iritsi zinenean edo zer topatu zenuen? Bueno, ni ostiral goizean esnatu eta jadanik berriak jaso nituen deportatuak izaten ziren Egiptora sartzen saiatzen ari zen jende asko deportatua izaten ari zela esanez. Euskal Herriko hainbat pertsona deportatuak izan ziren aireportuan bertan, Kairora iristerakoan, eta orduan
jaterakoan, tentsioa igertzen zen aireportuan, ni hor 2 orduz egon nintzen pasaportearen zekina pasatzeko, pasaportea kendu zidaten eta komisaldegian, aireportuaren barruan dagoen komisaldegian, horrekin ninduten 2 orduz. Ezen, egoera tentzio sentitzen zen aireportu osoan zehar, baina nirekin poliziak ez zuen ez zidaten tarto tratatu, egia da hor 2 orduz urkin nindutela. Mundu guztia ikusi esaken nor zijoan martxara eta norez, baina denok geuden turistarena egiten. Orduan, tentzioa sentitzen zen. Zu bakarrik joan zinen, baina hor bazenuen norbait itxaroten, ez? Emakume bat, Bai, ni bakarrik heldu nintzen, bakarrik joan nintzelako, eta baina bageneukan talde bat, Euskal Herriko jendea bertara joango zen jendearekin, eta esan nuen, ni gaueko 9:30 iristen naiz aireportura, ez dakit nora joan. Ez daukalde lo egiteko lekurik, orduan norbaitek helarazi albadit helbide bat, edo zerbait, egia da momentuan, egun osoan zehar mezuak oso ez jakinak zirela, ez genekielako, nik ez nekien lortuko nuen Kairora iristea, gian deportatuko nindutelako. Orduan, heldu arte bertara, heldu arte bertara ez nekien zer gertatuko zen. Orduan, eskerrak argentinar emakume batek, Iruñan bizi dena, nire bila etorri zela aireportura eta berarekin joan nintzen hostalera. Eta hurrengo egunean, abiatu zineten Gazarako bidean, ez da, kotxeetan edo autobusetan, ez dakite zondo. Helburua hasieran edo ibilbidearen ideia zen Egiptoko azken hirietara arte iristea autoz edo autobusez, eta gero oinez abiatzea Gazara arte, baina hori esen gertatu, ez? Bazeuden kontrol puntuak bidean, Egiptoko poliziak edo gobernuak ez dakit oso ondo hori, zu kontatuko zu hobeto, hori, ez, kontrol puntu batzuetan, eta hor geldiarazten zuten jendea, ez? Heldu nintzenean, zegoen jendea agian lehenagotik bertan zegoela, baina ni heldu nintzenean, izan zen horrengoko egunean, goizan, ekiko genituen jarraibideak. Orduan, segurtasun kontuengatik eta bar, jarraibideen gauza izan zen nahiko momentukoa, genekien goizean bidaliko zigutela mezu bat, nora joan bar ginen. Orduan, bakoitzak bere taxiekin edo Uberrekin edo dena delakoarekin bertaratu behar zen puntu batera. Eta hortik hasiko zen martza, autobusetan eta gero oinez. Gauza da, esan bezala, checkpoint desberdinak zeudela bidean, Ismaeliara heldu behar ginen eta ez ginen heldu. Baina lehenengo checkpointa pasatu genuen, eta bigarrenan gelditu gintuzten. Igertzen zen, esan ziguten kontuz ibili taxistekin, hori, zuek turistak zarete, kontuz ibili segurtasun kontuengatik, eta gure taxistaz adibidez, tentzioa igertzen zen, kotxean, berak bazekien nora gindoa zen, baina gu ez jakinarenak egiten gelbitzan. Eta horra heltzerakoan, poliziak pasaportak kendu zizkigun, eta agian 2000 pasaporte zituzten. Orduan, kristonakoa izan zen, 4 orduz egon ginen bertan, pasaportea lortzen saiatzen, eta gero ja erabaki genuen hor momentuan egonda, jatuko ginela bertan lotan, checkpointea. Baina gauza da, lehenengo checkpointetik eta Ismailiatik, eta 3. checkpointetik eta Ismailiatik, jendea zebilela esaten, autobusetan sartzen ari digute, ez dakigu nora goazen, poliziak aurrera egin du,
Orduan, hemendik atera nahi gaituzte, eta gu geratu ginen bigarren checkpointean azkenengoan. Orduan, gutxi gora bera gu bagenekien zer gertatuko zen. Orduan, horretarako prestatu ginen. Eta, orduan, modu pazifiko batean, galdu gabe martza honen lehenengoko premisa dela baketsua dela. Lurrean eseri eta polizia polizia bertatik ateratzeko itzoiten egon ginen. Eta orduan gauean bertan itzuli zineten Kairora edo hurrengo egunean? Bai, ez, hor egon ginen erresistitzen, poliziak erabil zituen kaleko jendea hortik ateratzeko, poliziaren irudia ez kaltetzeko, eta violentoak izan ziren, baina gu hor geuden modu baketsuan erresistitzen, eta heldu zen momentu bat, argiak kendu ziguten, tentsio handiko momentu bat izan zen, baina ez da goratzen zik delegazio, baina delegazio baten buru batek mediatzaile papera hartu zuen, poliziarekin eta gurekin, orduan gu geuden esaten beharko genuke jakin ez gaituztela deportatuko. Osea, gu ez gara mendik mugitu. Osea, egoera zen ezin gaitezke pasatu eta ez digute utziko, da ezinezkoa. Eta hemendik botako gaituzten. Lehenago edo beranduago. Orduan, saiatu ginen adosten deportatuak ez izatea. Orduan, bueltatzeka Kairora. Orduan, poliziak ekarri zituen autobusak eta orduak pasata azkenan autobusetan sartu ginen. Eta gero Kairora itzuli zineten, eta hor, kontatu didazunagatik, pisu batean egon zara, hainbat jenderekin, erantzun bat, ez, edo hurrengo jarraibideak jakin arte, momentu horretan antolakuntzak, hausnarketa bat edo egin zuen, eta erabaki zuten ekimena momentuan pentsatuta zegoen bezala ez jarraitzea, eta bertan bera ustea. Hori zuek nola jaso zenuten edo hori nola bizi zenuten bertan bera uste hori? Osa, esen momentu bateko erabakia izan bertan bera ustarena. Izan ziren 2 egun, edo 3. Pizka bat enbasada desberdinekin hitz egiten, politikariekin eta bar, ez dakitzen izan zen prozesua, zehazki, baina guri izan ziguten, lasai egoteko, kontuz ibiltzeko, poliziaz beteta zegoelako Kairo, eta pazientzia ukitzeko erabakiak hartu arte, eta bar. Orduan, gu sartu ginenean, azkenengoak geratu ginen bertan poliziaren kontra, eta horrek eragin zuen ere, benetan borrokatzekoa geneukan jendearekin, guztiak geneukan borrokatzekoa, baina agian... Eman arte geratzeko... Bai, edo... Riesgo, tio. Arriskua. Bai, arrisko handiagoa hartzeko, bai. Prest gauden jendearekin elkartu ginen autobusean, azkenengoak geratu ginelako bertan. Orduan autobusean bertan erabaki genuen guztiok batera, herrialde desberdinetako jendea, 5 bat pertsona elkarrekin egongo ginela gau horretan. Orduan palestinear 2 zeuden bertan, eta beraiek bazeukaten kontaktu bat etxe seguru batera joateko. Orduan bertan joan ginen, 15 elkarrekin, eta hortik aurrera jende desberdinarekin elkarrizketak egin ondoren, jende desberdinarekin hitz egin ondoren, erabaki genuen talde hori, elkarrekin bizitzen gauden talde hori, aurrera jarraitu nahi genuela zentzuren baten, baina egoera ezen erreza. Denok sentitzen genuen frustrazioa, horraino heltzea. Bakoitzak ere bere egoera hau bizitzen du bere era,
bere bizipenekin, bere egoerarekin, osea, ni bi emakume palestinarekin egon izan naiz egun hauetan, eta, osea, palestinarrak dira, orduan, saiatu ginen pizka bat denon artean zaintzen, ulertzen egoera, ez genukan informazio askorik, oso arriskutsua zen kalera joatea, binaka gindoa zen, bla, bla, osea, eta perdiendo. Eta hori. Bai, gero, bueno, momenturen batean zuk erabaki zenuen bueltatzea Ziprera, jakin izan dugu, ez, edo ikusi dugu albistetan edo sare sozialetan eta, bueno, komunikatzen joan diren heinean, bertan Egipton geratu izan direnen edo, bueno, orokorrean egon direnen aurkako errepresioa, bueno, ba, egon dela, ez, jendea atzilotu dutela eta deportatu dutela eta bueno, hori ba, emandako tratua ere ez dela izan onena. Zuk hori itxura zalean ez duzu bizi izan zuzenean, baina bai ba, aipatzen dituzun 15 pertsona horien artean ba, holako kasuak egon direla, ez? Bai, ni justo hegaldi bat hartu nuen, jakinda ja bertan ez zegoela ezer gehiagorik egiteko, eta arrazoi pertsonalengatik erabaki nuen pizka bat lehenago bueltatzea. Eta, ba, justo ni hegazkinean nengoelarik, nire bi lagun hoiei poliziak hartu eta komisaldegira eraman zituzten. Kriston violentzia handiarekin, tratu txarrekin, ez ziren deportatuak izan, ez dakite ondo zein izan zen arrazoia, baina gero beste lagun batek, bai, deportatua izan zen, berak deportatua zela jakin barik, orduan Txiprera heltzerakoan konturatu izan da, deportatua izan dela, berak bazukalako hegazkina erosita da, eta hegazkin normalea prozedura normala batekin sartu zen bertan, baina gero Txiprera heltzerakoan poliziak esan zion deportatu izan zela. Eta bai, ezagun asko, bueno, eta jakin gabe ere, non zegoen jendea, orduan. Segurasun aldetik zaila izan zen. Polizia edo non zegoen, eta jendeak polizia izan ala ez, jendeak zerbait arrara ikusten bazuen, argazkiak ateratzen hasten ziren. Eta nik ulertzen dute ere bai zergatik, ulertzen dute Egiptoarrek zer sentitu zezaketen, egoera ez da erreza, eta ez naiz horretan sartzen. Zu bertan egon zinenean azken egun horietan Kairon bueltan, hori binak ateratzen zineten eta poliziak jendea gelditzen zuen kalean besterik gabe galdetzeko nondik zetorren, nongoa zen, nora joteko asmoa zuen. Bai, kaletarrez jantzita zijoazten gehienetan, baina edonon ikusi denezake norbait argazkiak ateratzen, telefonoz deitzen, baina gu gozaltzen geudelarik pio bat polizia zartu ziren taberna eta joan behar izan ginen azkar. Gero bai Greziar delegaziokoek batu egin ziren kafe batean eta poliziak bertatik atera zituen. Bai, zerbait arraro ikusten zen momentu batean, oso egon polizia. Orain, bueno, egun batzuk igaro dira, ez, egoera horretatik, zein da gutxi gora bera, ekimen honen gazarako martxa globalaren egoera, edo zehaztu dituzte zeintzuk diren emateko hurrengo urratsa? Argi dago hau lehenengoko pausu bat dela, egin izan dira martxa gehiago historian zehar, baina kontekstu berri honen edo egoera honen aurrean egiten den lehenengoko martxa da, baina ez da azkena, baita ere ekimen gehiago
jarri dira martxan eta aurrera doaz, orduan uste dut, ez dakit argi zein den hurrengoko pausoaren erabakia, oraindik, baina jarraitu beharko dugula horrelako martzak egiten, jakinda ere baketsuak direla, zer eskatzen den jakinda eta benetan legitimoa dela eskatzen dena eta beharrezkoa dena. Jakinda, uste dute lehenengoko pausu bat dela, eta hori da planteamendua. Uste dut, egia da frustratuta egon izan garela, sentituz ez dugula ezer lortu, baina ulertu behar da joku geopolitiko honen baitan, hau oso pausu txiki bat da eta gu ez gara ezer. Orduan, horrelako ekimenek ateak zabaltzen dituzte, jendeak bizibilizazioa lortzen duzu, jendearen kontzientziak pixka bat gehiago mugitzea lortzen duzu. Eta hori da, joku eta estrategia handi baten zati txiki bat, baina oso garrantzitsua den aldi berean. Orduan uste dut, frustratuak egon gaitezkeen arren, normala delako, saiatu behar garela ulertzen, lehenengo gu ez garela ingarrantzitsuak, egin dezakegun guztia ez dela handia, eta ulertu behar dela gauza handiago baten baitan. Orduan hori da uste dut ere bai antolatzaileen ikuspuntua eta ere bai estrategia aldetik planteamendu bai. Eta, bukatzeko, ez dakite, bai zure ikasketengatik, zure ibilbideagatik eta azken bizipen hauengatik zuzenean ari zara gatazkarekin lanean edo behin eta berriz aztertzen eta gertutik bizitzen, zein da zuk Zipretik Aiaraldera edo Euskal Herrira herritarrei bidali nahiko zenieken mezua? Izan behar garela ausartak, ezin dugula individualitatea alde batera utzi behar dugula, horrela ez dugula ez ere egiten. Mundua ez dago ondo, eta gizartea ere ez, eta bakoitzak bere ardura dauka, eta ezin dugu ardura horri beste alde batera utzi ardura edo ez ikusiarena egin, daukagulako eta zu gizarte honetan parte izateagatik ardurak dituzu eta ardura horiek hartu behar ditugula. Eta benetan, simaz. Agian da niri ere gaiak barrutik jotzen nahuela edo ez dakit, baina uste dute ezin dugula ez ikusiarena egin eta hartu behar dugula ardura. Eskerrik asko hori berriro ere elkarrizketagatik, bertan Egipton eta gertatu zena eskualdera ekartzeagatik, zure bizipena horrela kontatzeagatik eta tartetze honengatik ere bai. Eta hori, mila esker, eta bueltan eta espero dut laster ikusiko garela. Eskerrik asko zuri. Eta onaino gaurko azalerak ekarri diguna, gogoratu, hau izan dela 10. atala eta baita lehen denboraldiaren amaiera. Gogoratu, irailean ere hemen egongo garela, espero dugu hobekuntza batzuk sartzea platoan eta beste kontu batzuetan, eta bitartean, gogoratu ere, aiaraldea.eusen jarraitu dezakezuela eskualdeko egunerokotasun guztia, albisteak, agenda, ikusentzunezkoak. Orduan, ez zaituztegu bakarrik utziko irailera arte, badakizue aiaraldea.eus bizitatuta eskualdeko informazio osoa izango duzuela. Orduan, badakizue, udan ez ahaztu aiaraldea.eus hemen duzuela, eta ez ahaztu ere, irailean badaukagula hitzordu bat. Laster arte, ondo pasa udan.